Una ongo zegaldirik? Ze ostea gertatzen zaizu? Segunda gaur. Nola segunden gaur? Aste artea? Ja, baina ez da santu bat edo zerbait berezirik. Zein santu den badakienaren aurpegi daukat? Bale, bale. Nahi duzuna egin, baina ez orduritu ni. Estelare nahikoa duteta. Joder, ez dakit, inpresio daukat zerbait berezia gertatzen ari dela nonbait. Eta horren ordez hemen nagoela zurekin, eserita, hori guztia galtzen. Ea, apirileko aste artera inotxua da. Lehengo astekoa eta hurrengokoa bezalakoa, iguala. Zer hongo da gaur? Bertxo saio musikatu bat? Urran ditanen atal berria? Biziko zara hori gabe. Total, zuri ja berdin dizu. Zure bizitzako onenak eman da zaude. Hoixe gelditzen zaizu. Tuentiko argazkizarrak deskargatu eta haiei begira gotea. Instagramen ere kontua daukat, eh? Oh! Asi zaigu adolescentea. Ez pasa, hain zarra ere naiz. Ziur gaur ez dagoela ezer. Ez ez, ba. Eta bale gaur ez zer, ez duzu saltsa guztietan egon beharrik. Bai? Zuga bere munduak aurrera jarraitzen du. Badakit, badakit, baina aurreko udan gertatu zenaren ondoren... Suposatzen da orain, galdetu behar dizu dela, ea ze gertatzen zaizun aurreko urtean. Edo ez, ze berdin-berdin kontatuko dizu. Entzun. Kuadrillakoek etxe oso bat alokatu genuen Costa Brava. Ba, Ainhoa, Iker, badakizu zein den Iker, ezta? Iker? Ez, baina bueno, igual du, bueno. Segi. Ba hori, aste beterako joan ginen Costa Bravara. Betikoa, ba, parrandare. Bat, giriaren egin, eguzkia hartu. Aietako egun batean, ba, ondartzara joan ginen. Baina jendez josita eta nazkagarri zegoen. Orduan, kuadriako batzuei, ba, mendialdeko luxuzko etxe hoietako batera joatea bururatu zitzaien. Hango ondartza pribatura. Bururatu, eta egin. Nahi duzunerako, bai, ausartak izaten badakizu, eh? Ba ez ez asmatu zenien azen etxe hori. Euskalo? Txenoarena? Ez, askoz ezagunagoa da. Takit, futbolariren bat, Samuel Eto. Ez duzu sinistuko. Ona bota. Will Smith. Baizea. Bai, bai, eta etzen batera aserretu gainera. Berriketan hasi, euskaldunon historiari buruz galdetu, eta tragoak atera eta atera ibili zen arratsalde osoan zehar. Benetan? Bene-benetan. Eta nola zidazu hau lehenago kontatua? Ba, gogoratzen dudan bakoitzan aserretu egiten izelako. Aserretu? Bai, aserretu. Zen hola ni oso azkarra naizen ondartzan dian gelditu nintzen. Lasai, liburuarekin engantxatuta nago, hemen geldituko naiz gauzak zaintzen. Nola? Bai, eta badakizu ze liburu irakurtzen ari nintzen. Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. 12 urteko umeek irakurtzen duten liburu ziztrin batengatik galdu nuen Will Smith. Bale, bale, orain ulertzen dut. Itxaron. Will Smith zein da? Sebenekoa ez da? Ez. Hori Morgan Freeman da. Aizu, zer du da? Zazpiak eta hogei. Joder, benetan? Bai. Dios, zazpitan itzorduan nuen dentistarekin. Banekin zerbait galtzen ari nintzela.